Gaur egun ja eskontzan eta beti, azkenen, izpide bekarri du eskontzan kontue, ze gaur egun egia da, garai batetako eskontza hori 200 piku lagun, eta holako gero eta gutxiago, ezin da batuta, baina nahi dut esan, pandemia baina lehenago nik, hainbat jatetxetan lan indut, eta bertako sukaldariekin da hitz egin da, eta lehen eskontzak ematen zena, eta lehen hori astebukararo 4 eskontza, eta hori eta, karo, eta familia, eta asko, berta, 60 baina lehenko garai batetako 200 pikuko horiek. Bai, aldaketa bat egia esan ematen hasi ezan edo, hosteleritzan lan haindunake ikusten ginen ez, ikusi ginen gehien bat hori, bai gonbidatu aldetik, norberan platera ordaintzeko hortan ere bai aldatu da, ez, lehen garai baten, opari gisa, lehenengo eta behin izaten ziren aspaldin, nik entzun etxe meintzat, juarra, dotea, eta holako gauze, gero zeudentzuk esan dakoa, sobrea edo eskupeko hau. Nik ezagutu dut, bikoteak, eskontzezenak, eskongaiek, lagunei ero bialdu, ze dendatik nahi zuten, hori, gauzak erostea, etxeako gauzak bat ziren, nundik, eta denda horrekin, itzortuta, edo zerbait ero entzun daukan, nik ez dut esan. Nei Mari nagusi izan nun, mutxu bat hemendik Mariri, eta berak ere izatezin bazela olako fraintzin eta bazela oiture bat, hori ezkon zerrenda bat edo ez, eta itzartuta eukitzen zuen alako saltoki batekin, eta etxerako behartzena, garbi gailue, hainbat eta hainbat gauze. Gukin gendun, jarri gendun, goian, etxe batean behar duzuna, Portxea, kotxea, noski. Gero autokarabana, edo zeinek dauzken gauzatxo, kolako detaile txikik. Eta denatatik oparitu zizuen, noski. Nei nola etzinen gonbidatu, nizun oparirekin. Nik hor barre ingo zuen, baina badaude nik jatetxetan eskontzana lan indut, eta sobrea eta ematen zana, eta nik ikusi dut, han eskonberrik, sobreak irekitzen ordaintzeko egun hortan eskontza, eta egunkari zatikin da holan sobreak. Ai, ama, egie. Uste nun kondaira zela, baina ez. Rekorte, nik ikusi jotan sartuta, egunkari sobreak uste zan da, bete eta zatu, nio hor gutxinez, 300 euro badaude. Eta baizera, holan hartuta, moztuta, beste baten bale pornoseke, eta holako... Bueno. Nik uste nun kondaira zela, baina... Ez, nik hori ikusin dut. Bai, amaginarre edo ama, ez, bikoteki den, alde banatako ama, holako poltsa, oikoa den baino, poltsa hondigokin azken zinen gonbidatun sobreketa gordetzeko, eta, eman nire amari, ama gordeko dizo. Baina hori ere lehen, garai batean beti izaten zamo, entzuten, mintzat, gurasok ordaintzen omen zutela, eskontza. Normalen hola izan, bikoten gurasok, euren artean, hori ere pasazan. Hori pasazan.